Mikel, horrelako herri txikietan, ez da, pentsatzen dut postasun handia emango duela, esate baterako aurrak ikusteak, ez da? Hori da, ez, askotan horre markatzen du, diferentzi, ez. Askotan hori kontatzen da, umek badaude, ez, herri zenbat biztale, baina zenbat ume, ez. Eta hortan Larraun oso aldakorra da, ez, herri batzutan izaten die boom bezalako batzuk, eta ume desiente izaten da, hor belaunaldi batzuk apustu egiten dute, eta beste batzuk oso hilda, bai umek markatzen dutela. Adibidez, ni errazkingoa naiz, eta kasualiez 2008an 2 ume jaio behar die, eta da, plazan postasun bat dut, azkeneko 10-15 urtetan 2 ume urte beran jaio behar dila, da, postasun bat. Ez da, seinale hona izaten da hori, ez da. Zu okerrezpa gaude gidaria zara, ez da, Mikel? Beste gaudazuen arte gidaria. Aurrak batera eta bestera eramaten dituzu. Zuk kontaktu zuzena daukazu beraiekin. Zuk nola ikusten dituzu beraiek herri abegira? Begira, kantu ere, bai. Hau da, ez, Larraun momentun argazki honena hau da, ez? Eta, bueno, gaur honeatorri aurretik, nola ikusten duten, gaur txipa honekin nun, ez? Eta gaur heldu nintzela autobusen, bueno, Oderiz bidean, azari bat ikusi dugu, eta ume batek, azari bat, ez? Oso ikuspegi hori, ez? Naturakin ze lotuta gauden herri horietan, ez? Askotan esaten dugu, hau, privilegio bada, ordaindu egiten diate hau iteagatik. Hoi naturan zea hortan, ez? Eta gero herri desberdinetako umek elkartu, eta bakoitze bere aportazioakin, eta hoan jo mantentzen da inguru ruraletan, ez daki zeinen traktora, ez daki zerritan zegoan, eta oso intensoa bidaia, egizateko. Komunitate zentzua piztuago edo biziago dago herri txikitan hiriburuetan baino, ni hori taldean urtutzen da, ala ez? Beti badago hor idilismo bat ematen du herritan ere komunitatean, baina ez da ala ere, ez gara gure bizimodu ez da horren ezberdine hiri batekoa, ez azkenik gure etxetan ere Netflixa badago eta sare soziala berdin iritsi die, eta bar, ez? Baina bai egia da beharrak bultzatuta igual batzera jotzen dugu igual gure arteko asetzeoik, ez? Ni goatzen dut nea monaia oso zarrazuena, nola ondoko etxekoak egunero behitzen zuen, aber argi epizten zen betiko orduan. Da hori elkar zaintze aukera bat da, igual, hiritan zailegoa izaten dena, ez? Azkenik bakoitza pixutan bizi da, askoz ere, bate du asko daola jendea, baina bakoitza bere oso mundun, ez? Baina, bueno, oso... Eta egiatik zerbait du herri txikia infernu handia, etxe honen saio baten izenburua, edo infernu handiagoa daude hiriburuetan. Bueno, a ber, harreman txarra daunen hiri baten, hor difuminatu egiten da ez da, ikusten minio herrin konfrontamentu ekartzen du, baina sendatzen den gauz bat da, gutxitan, belaunen aldin artean, oan lehen garaibetan agian familien arteko transmititzen, baina oan ez dut ikusten hor. Eta hori ez, lehen bultatuz argazki hortara ez, herri Oderiz da momentu enten herri, eta horreko komunidadea horrek egiten du ez, lehen gogalderara, umeak egiten dute komunidadea, eta umeengatik eta sortzen du, eta sortzen du herri bultzaka datein beharra, eta oso aktibo daude frontona estaldu beharko ginuke, ezagit zer nahi dut horrek ekartzen du, umeak bai ekartzen dula horrek. Hori galdetu behar nizun, esan duzu, esate baterako frontoia estali beharko genuke, ez da? Josu, Larraungo gazteek, nerabek, zer eskatzen dute? Bueno, duela abendun Eguberri Binolen bildu ziren hainbat zinegotzi beraiekin, eta asko azpimarratzen zuten mugikortasunan gaie, ez? Azkenik, gure herri txikitatik bailarako herririk handina Lekunberrira mugitzeko beharra handia dago, zerbitzuak direla eta, eskola dela eta, laguna ere, azkenik eskolaren inguruan lagunak bertan elkartzen die, eta baita hiritara joateko eta barrez, eta asko azpimarratu zuen mugikortasunen gaie eta... Hoi gehiena eta eskualde mailako, eskualde esaten dutenen da Goizu eta Aranotik hasita Basaburua Imozera arte. Eta oan
institutuak markatzen du, ez? Gero, baian, jaumetatik nerabera pasatzen denen, aranora joatera, edo aranotik aresora, eta gehiena azpimarratzutena zen zerbitzuen falta, baino hauek mugitzea, ez? Mugikortasun autonomoa. Agian hiriburuetan baino premiazkoagoa da autoa. Zenbat eta herri txikiagoa, orduan eta auto gehiago, ze hiriburutan badira beste garraio modu erosoago batzuk, baina herri txikitan... Nik uste dut, beti izaten dut, uste dut nire etxean badutela Euskal Herriko errekor bat. Ditut 3 alaba, eta batek ateazun 18 urte bete eta 15 karneta bazun, beste batek urte bat, hilabete bat eta 300 eta besteak 3. 15. 18 urte, eta punt. Hoi ez da argigo dilako, eta beharra sekulekoa delako, eta gaina udaberrin bete zintuzte urtek, eta udara bat karnetakin bizi aldatzen da. Beharrak agintzen du. Josu, galdera potoloa, zein da estrategia zuen ustez, etorkizunean, edo herri txikiak etorkizune izan dezaten, bertan bizitzea dena eskura izatea posible izan dadin, hori? Bueno, gu duela bile gintzaldi iritsi ginen, galdera horiek botaz iritsi ginen gure buru, ez da, lehen esan duan bezala, despopulazioak ez du aurpegi bakarra, ez da berdina, Nafarroaren kasua hartuko dut, ez da berdina Lizarraldean, ez da berdina Pirineotan, ez da berdina gurean, ez? Bakoitzak bere osagai desberdinak dauzke. Da gukerak eginun modu hortan, hobenatzela gure herrikoi galdetzea. Da prozesu parte hartzaile bat eginun ia urtebete pasa ginun bertan, eta helburu ezen aurkitzea, guk hartuko genukena despopulazioen arrazoiak, zer behar zituzten gure herrietan gustora bizializateko edo etorkizuna ikusteko Larraunen bertan, ez? Da oso hiru irizpide oso argiak ateazien da batzen etxe bizitzako sarrera bat, aukera eukitza etxe bizitzak eukitzeko, 2, mugikortasunaren gaia, dependentzi hori autoarekiko, zerbitzutara joateko eta bar, eta 3. internetaren gaia. Sorte honez internetaren gaia itxitzat eman dezakegu, zuntz optikoa iritsi zaigu, guk ez du beste munduko zerregin, baina iritsi da zuntz optikoa baiara guztitera, orduan alde hortatik bete zen, baina bai etxe bizitzarekin asko eta mugikortasunen erronka oso potente dauzkegu bertako herritarrak hala eskatzen digutela.